Zer iruditzen zaizue, hasten badara, etortzen dena, aurkia badauzka eta xeriko da. Bueno, nik aurkezpen txiki bat egingo dut, eta badakizue urtero, Donostia Zutanek antolatzen duela hitzaldiren bat, eta normalean saiatzen gara ahalik eta hitzaldi interesgarriena izaten, guk dabilkigun gai honen inguruan, hau da Donostia Zutanek antolatzen dituen ekitaldietako bat izaten da hitzaldia. Gero izaten dira antzerkia eta gero izaten dira baita berri papera eta bai. Orduan, aurten, beti saiatzen gara ahalik eta pertsona interesgarriena, berria, ekartzen hitzaldi honetara eta beste urteetan etorri bazarate badakizue, hemen zerrenda luze bat egin daitekela etorri direnen artean. Aurten, Iñaki López de Luzuriaga, hemen ere ondoan daukazuen hau, ekarri dugut. Hau da berez Arabarra, baina bera orain Lasarten bizi da. Eta lehen urte asko bizi izan zen Egian, Donostian. Beraz erdi Donostiarra, erdi Gasteiztarra eta orain Lasartearra. Jaiotzez Gasteizkoa, baina Lasarten bizi dena. Bera, igual zuetako batzu ezautu duzu ez, hau wikilaria da. Hau da, Wikipedian begiratzen baduzue hemengo Euskal Herriko gaiaz, historiaz da bat, bere izena ikusiko duzue presente hor. Berak egin ditu lan asko hor, eta lan asko hor dauzka jarrita, eta testuak euskeraz eta ingelesez dauzka hor jarriak. Eta nahi baduzue, nahi zuenean, zeuek konsultatuko duzue, izen honekin sartu eta Bera, berez da historialaria, baina baita ere da hizkuntzalaria. Eta hor Wikipedian jarrita dauzkan gaietako bada, hemen ikusten duzuena konbentzioko gerra Euskal Herrian nola izan zen, gero baita ere foruen amaiera Euskal Herrian, gero Lapurtarren deportazioaz ere bai, gero Karakasko Gipuzkoar konpainiaz ere bai, eta bere lanbidetakoa da itzulpenak egitea. Esan behar da baitaren Naparraldeko kidea dela, Naparralde elkarteko kidea dela, eta humanitate digitaletan gradu ondokoa du baita ere. Nafarroako gaiez desente idatzi du. Euskaldunak eta kaloningiak irautza Akitanian eta Baskonian barrena hori izan da bere tesietako bat ikasketetan. Eta azkenik esan baita ere euskaltzalea dela. Eta bera euskaltzale elkarte batean ere badaola eta historia luzea duela horren. Nik besterik ez dut esango eta gero bere hitzaldia bukatzen duenean galderak egiteko aukera edukiko dugu eta galderak egin ditzakezue. Eta amaitzeko Joseanek hitz egingo du gure elkartearen inguruan. Eta nik besterik ez da uste zaituztet gure Iñakirekin. Eskerrik asko, Jesus. Eskerrik asko Donostia Zutanen elkartea, gonbidapenagatik, eta eskerrik asko zuei ere ona etortzearren. Ez baita, irakargarriena izaten abuztu bukaeran eta oraindik guztiak jotzen duela eta izeak ere bai, hemengo kriptako zuloan sartzea, ezta? Baina, ongi etor zaitezte eta, pixkate orduan saiatuko naiz gehiegi datuetan behar bada gehiegi burutzatzen. Eta pixkat ideia bat ematen garai oso interesgarri honi buruz, justu oso ondo laburtuta dagoen bezala izenburuan Donostia estatuen erasopean oso gertaera erabakigarria gertatu ziren, momentu honetan estatuak gaur egun ezagutzen ditugun bezala eratzen ari zirelako, nazio estatuak direlakoak eta bereziki garrantzitsua beraien armada nazionalak. Eta horren bitartez gertatu ziren hainbat gauza lehenago intentsitate horrekin gertatu ez zirenak eta hemen justu Euskal Herrian gertatu zirenak. Ikusiko duzue
une honetan ere badagoela bereizketa bat, zatiketa bat, Euskal Herriaren barruan, eta nolabait ere ordu arte polo bat zena, nolabait ere erdigune bat, hasten dela bihurtzen zeozerren periferia. Eta hori modu erradikalean ikusi egiten da Ipar Euskal Herrian. Periferia bat bihurtzen da Frantziako estatukoa. Ego Euskal Herria ere bai, baina Ego Euskal Herriak mantendu zuen beste kemen bat, bai ekonomikoki eta politikoki. Pixkat emango dut horren berri nola estatuen eraso hori nola gertatu zen, hori pixkat esplizitatu egingo dut, albezain ongi. Eta, pixkat hor kuadro horretan ikusi egiten da, Donostia nola bilakatua zen posizio militar estrategiko bat, hori gertatu egin zen 15. Mende bukaeran. Ordu arte, oraindik merkataritza hiri gisa edo, identifikatu dezakegu Donostian, baina ordutik aurrera jarri egiten da Frantziarekin aurrez aurre, ordu arte zegoen Akitania eta Nafarroaren arteko sinergiak handiak ziren, eta oraindik ere Bidasoa nolabait ere erdigune importante bat izaten jarraitzen zuen merkataritzaren aldetik, eta ez bakarrik merkataritzaren aldetik, bereziki arrantzaren aldetik, ez da, gero ere merkataritzaren aldetik. Baina, une honetan bihurtzen da gotorleku militar bat, beraz, 15. Mende bukaeran. Eta, ordurako sute bat gertatzen da, egiten dute, nolabait ere, Donostia egiten dute egurrezko etxeak debekatu egiten dituzte, gero egurrezko egiturakin jarraitzen dute egurrezko egitura izaten, baina beste modu batean, eta bertako pixkat ikusteko nola gauzak jarraitu egiten duten, bertako biztanleak kexatu egiten dira nolako familia batzuek hartu duten indarraz eta nola beraientzat apropiatu egiten dira interes orokorraren alde jokatu ordez beraien interesen alde ari diren jokatzen. Nolabait ere orduko Donostiaren errekonstrukzioan. Hori izan zen 1980 behar da pixkalenago, baina eta orduan Gipuzkoan behin betiko orduan sartu zen Gipuzkoa, Donostia bakar. Ordu arte, zegoen behin betiko Gipuzkoan sartuta, baizik eta batzuetan parte hartzen zuen, orduko batzar nagusietan, eta beste batzuetan ezain beste. Zein da garaionetako une importantea? Konbentzioaren gerra. Eta konbentzioaren gerra da 1783-tik 1785-era iraun zuen gerra bat, non Frantziako irautzaileak eta Espainiako koroa elkarren kontra talka egin zuten, eta orduan gu justo elkarrean hartu gintuen bokadillo bat bezala, eta hor elkar jo zuten armada izugarri batzuk, eta justu hemen zeuden euskaldunak eta etzekiten horri nola erantzun. Beraz, bazen ere erronka politiko bat egoera horri aurre egitea. Eta, horrek bazituen aurrekari batzuk, eta nik aipatuko ditut pixkat oroar ideia bat egiteko garaionetako giroaz, eta pixkat ze aurrekari zeuden orduko tentsioena, ezta? Eta aipatu behar dut badela olako matrize nahiko zaila, ez dela inundik ere bi elementuk elkar jotzen duten eszenario bat, baizik eta oso poliedrikoa dela, badirela baita ere paradosak, nola baita ere, Espainiar koroarekiko lankidetzak, baina baita ere kontra egitea, eta euskaldunen jokoa pixkat ambigua da alde horretatik, eta badira beti ere indar desberdinak, ez da? Hor kokatu behar da, Venezuelako gerra, oso importantea, Caracasco, ez dut azalduko lengoa, nondik datorren Caracasco Gipuzkoar konpainia, sortu zela 1928 paktu baten ondorioz, koroarekin, Espainiar koroarekin egin zen paktu baten ondorioz. Eta Venezuelako gerra 1799-1939 egon zen gerra bat, non bertako kreolak edo bertako jauntxoak, gehienak
kreolak edo bestela kanariar jatorrikoak euskaldunen kontra altxa egin ziren, euskaldunak hor zeudelako koroa babesteko, koroaren interesak nola baitere, baina jotzen zuten bereziki Karakasko Gipuzkoar konpainia horren kontra Venezuelan hori da. Baina bihurtu zen zehozer gerra bat etnikoa, nolabait, edo euskaldunen kontrakoa. Esaten zuten dominatu nahi zutela dena, eta esaten zuten bota egin behar zirela, arraza horretakoak, arraza bizkaitar horretakoak bota egin behar dira hemendik Venezuelatik. Horren kontra altxazan pertsona bat, generala da buruzagi militar bat, eta galdu egin zuen, zergatik koroaren kontra jarri zelako, eta orduan koroak euskaldunen kontra alde etzeukana asko, baina koroaren kontra aritzen zirenen alde etzuen ez dara, orduan pertsona horrek, eta izango dut izena, azkenan atxilotu izan zen, presora eman zuten eta segurazki kartzelan hile egin zen. Eta kasu horretan, euskaldune jokatu zuten koroaren alde. Baina, Gaztelar kortean baziren asko esaten zutenak euskaldunek botere gehiegi daukate dagoeneko, eta beldurrez, haiekin. Orduan, erabaki zuten Karakasko Gipuzkoar konpainiaren zuzendaritza batzordean espainol bat sartzea. Espainol bat edo euskalduna etzan hirutatik bat izan zedia. Gainera, esan bar zieten akzionunei, horre akzioak sartzen zituztenei, Karakasko Gipuzkoar konpainia etzela euskaldunen konpainia bat. Osea, hori publizitatea egin bazuen etzela, eta orduan sartzen zuten erregea zan akzionunetako bat, eta beste norbait despistatzeko, olako, baina, beraz, bazegoen olako erra bat hori euskaldunen zea bat zela. Eta Madrilera eraman zuten egoitza, Donostiatik Madrilera eraman zuten egoitza. Orduan, hor mugimendua dago Karakasko Gipuzkoar konpainiaren boterearen kontra. Orduan, momentu honetan gertatzen dira zentralizazio alegin izugarriak Madrildik, eta bereziki Borboien dinastia horretan, Carlos Hirugarna, oso ezaguna, ilustratua, unibertsitatea eta sustatu zuena, eta zentralizazio mugimendu baten aldekoa. Horrek hartu zituen neurri batzuk eta horien artean zegoen Espainiar barne merkatu bat edo sustatzea. Orduan, Nafarroako eta Arabako, Bizkaiko eta beste aduanak kentzea. Eta hau bihurtu zen hurrengo hamarkadetako gatazka nagusia. Aduanen gerra. Aduanen gatazka. Euskaldunak, direla Nafarroko erresumako gorteak, direla beste batzar nagusiak, lurralde desberdinetakoak, zeuden horrekin ados. Eta orduan hasten dira, olako itotze operazio bat, Gaztelako gortea, Espainiar gortea. Bertie, pentsatu behar dugu, Espainia garai hartan zala, bazen imperio bat, baina tituluetan etzan, eta ofizialki etzen existitzen. Espainiako erresumak, eta orduan zan Gaztelako erresuma, Aragoiko erresuma, eta bar. Esaten dut hau, porque batzuek pila bat jakin guruan, da igual, aspertzen ari naiz, baina beste batzuek igual ez dakizuen beste, eta apuntatu egite dizuet. Eta, gero beste alienazio, nolabait ere, euskaldunen alienazioa ekarri zuten neurriak hartu zituen, eta horien artean izan zen gaztelania ezartzea hizkuntza ofizial bakartzat. 1776 eta 1778an eman zituen bi dekretuetan. Beraz, agiri ofizialetan, ekitaldi ofizialetan ezin izango zen beste hizkuntzarik erabili gaztelania baizik. Eta, dena dela, esan behar da, jarrera kolaboratzailea gaurkitu zituela, baita ere hemen, Euskal Herrian. Horretaz ez dago dudarik. Gero neurri bat hartu zuen Jesusen konpainiaren kontra. Jesusen konpainia kriston indarra zuen, eta aritzen zen iaia autonomo. Bere buruzagia zen Erromako apezpikua, aita santua. Eta ari erantzuten zion. Eta beraz, arriskutsua bihurtzen ari zen Espainiar koroarentzat. Eta bertan euskaldunek indarra handia zuten, eta Euskal Herrian pisu handia zuen.
1776an beste erresuma batzuetan bezala bertan bera geratu zen, debekatu egin zuten Jesusen konpainia. Eta trukean nori ematen diote indarra eta Euskal Herriaren adiskideen elkarteari, ilustratuari koroaren aldekoa, Espainiar koroaren aldekoa. Adibidez, Bergaran bertan, bertako mintegia hori izan lehenago Jesusen konpainiakoen eraikin ezen. Beraz, konfiskatu, batzu egiten du eta beste eman. Beraz, tonika honetan, 1778an, ematen da merkataritza libreko erregelamendua, eta, hau da, lege bat, asko izan daiteke ekonomiaren aldetik, eta ekonomiari igual ez diota inbeste reparatuko nola alde politikoari. Pentsa daiteke hor arrazoi ekonomikoak ere bazeudela, baina kontua da hor monopolio bat zuela Karakasko Gipuzkoar konpainia Venezuelarekin, eta hori hautsi egin nahi zutela, botera handia zuela, hautsi egin nahi zuten, eta atera egiten dute merkataritza libreko erregelamendua. Ordutik aurrera, Espainiako edozein portu aritu ziteken merkataritzan Ameriketako portuekin. Ordu arte etzan hori gertatzen. Bakarrik portu gutxi batzuek zeukaten horretarako ahalmena. Eta 1778an hori hasten hartzen. Baina Euskal portuak atzerritartzat hartuak izango ziren. Beraz, izango ziren atzerritarrak izango balira bezala, eta orduan portu horietan pagatu beharko zituzten zerga handiak, eta aldi berean Ebroko aduanetan kriston muga zergak jartzen ari ziren. Beraz, ezin ziren hemengo produktuak Espainiara edo lurralde komunera deitzen zen bezala, ezin ziren atera. Oso gaizki zeukaten eta ez ziren kompetitiboak, eta orduan hasi zen nolabait ere itotze operazio bat. Dena dela, hori 1783an. Gero atzera botako zuten hau, baina beti izan zen gai bat, izan zela intermitentea izan zen denbora guztian hurrengo hamarkadetan. Gero azkenean kendu egin zuten beto hau, Euskal Portuentzako beto hau, lehenengo karlistaldiaren amaieran egin zen eraginkorra. Ameriketako portuekin merkataritzan aritu ahal izatea. Aldi berean gertatzen dira gauza harrigarri batzuk, adibidez Karakasko Gipuzkoaren konpainiako espedizio bat Britainiarrek atzeman egin zuten, Galizia parean, 25 itsasontzi, hau izugarria da. Nire iruditzen zait horrek ikerketa behar duela, zergatik gertatuko zen olako atzemate izugarri bat. Baina hori eta gero Karakasko Gipuzkoar konpainia iaia deusestua geratu zen. Aldi berean hasi ziren sartzen ilustrazioaren ideiak Gipuzkoan, Jean-Jacques Rousseau ere izan zen hemengo Narrosko kondearekin eta laguna zen, eta hasi ziren asko sartzen ideia berriak, herria, nazioa eta ideia guzti hauek. Aldi berean bazeuden hemen inguru honetan etortzen ziren Espainiar disidente ugari ieslariak bazeuden Baiona eta Donostiaren arteko ardatz horretan bizi zirenak, asko errefusiatuak edo. Orduan, horiek guztiek egiten zutena da, Arku Atlantiko horretako nolabait ere ardatz bat osatu egiten zuten, harreman sare bat, eta oso oparoa zana. Eta hor salgaien trafikoa oso handia zen. Garai honetan heldu ziren familia, baita ere gero ezagun egin ziren familia batzuk, Lasalle bihurtu zen leinu horretakoa, Birmingham, Collado, eta beste batzuk fama hobeagokoak eta beste batzuk fama txarreagokoak. Garai honetan heldu ziren, gero oso atzera aurrera ibiltzen zen kostaldean barrena, Ipar Euskal Herriko ibaietan, ikatzarekin, mearekin baita ere, Jose Antonio Ibarratarren lehenengo Ibarra familia horretako lehenengo aitagoia edo, esango dugu, lehenengo arbasoa. Beraz, sortu zen horako polo bat. Aldendik ere etortzen zen polo garrantzitsua zala Euskal Kostaldea, nolabait ere, Álvaro
Aragon Ruanok ditu izan dio talasokrazia bat. Eta bazegoen hemen erdigune bat, Arku Atlantiko osoa funtzionatzen zuen olako merkataritza isuri bat, eta gero baita ere Ameriketekin. Baina ikusten ari gehan olako kinka bizi zen Amerikako merkataritzarekin. Orduan, hor zegoen Euskal aduanen auzia, puri-purian, une horretan, eta orduan egin zen, nolabait ere, Espainiar merkatua itxi egin zen, kinka horretan, eta nolabait ere, bertako merkataritza hasi zen bideratzen, Frantziara alde batetik, eta Atlantikora altzen moduan, baina Ameriketakoa ez du, gaizki. Orduan, Rodrigo Rodríguez Garraza, historialariak, momentu honetako, pentsatzen egia 1770, 80, nolakoa zen merkataritza, Nafarroaren merkataritza, esaten du 117,2 Frantziarekin egiten zuen salerosketa, salerosketaren saldoa, 117,2 Frantziarekin, 162,3 gainerako Euskal Lurraldeekin, ni pentsatzen dut Hego Euskal Herriko Euskal Lurraldeekin dela, eta Espainiarekin, lurralde komuna, edo deitzen horre, 0,5. Ia ez zegoen merkataritzarekin, une horretan, Espainiarekin, edo Espainiaren erdigunearekin. Hemen ikusten zuen pixka eta aduanak nola ziren, une horretan, eta une horretan eruzen baita ere, Espainiako gobernura ministro bat, lehen ministro bat, oso famatu bilakatuko zana, hause. Eta Manuel Godoy, ezta? Manuel Godoy eta honek zekarren olako ambizio handiko planak Espainiarentzat ilustratua printzipioz, eta nolabait ere zentralizaziora erabat lerratua. 1793an hasi egin zen konbentzioaren gerra, barakizue erregeari burua moztu ziotela, Borboiari Parisen, eta orduan heldu ziren irautzaileak, konbentzioko irautzaileak oso erradikalak, eta hasi zuten nolabait ere terrorea edo izualdia deitzen den garai hori, ezta? Ekartzen zuten ideologia oso monolitikoa zen, eta estatuaren omnipresentzia edo babesten zuena, eta guzti hori artikulatzen zuen ideia, zegoen ideia bat nazioarena edo ideiaren nazioaren ideia bat, bazegoen. Nola baitere bazegoen baitare kontratuaren ideia gizartearen eta estatuaren arteko kontratuaren ideia, eta hori oso bat zetorren egia esateko foruek babesten zutenarekin, alegia herriaren eta koroaren arteko kontratua, ez? Nafarroan esaten da erresumaren eta koroaren arteko kontratua. Eta hori da bilatzen zutena, jendea kokoteraino zegoen Espainiar monarkiaz, hain zuzen, bere jarrera despotikoarengatik ez zituelako nolabait regalista edo, ezta, absolutista. Eta bilatzen zutena da bertako legeak eta instituzioak errespetatzea. Orduan, bazirudien batzuek ikusi zuten hor bazegoela, horretarako aukera bazegoela. Orduan, dena dela, hasi egin zen gerra hori, eta lehenengo aldiz, heltzen dira Euskal Herrira egundoko armadak, sortzen da Pirineoetako armada, frantsesa, lehenengo Pirineoetakoa, gero Mendebaldekoa, gero Ekialdekoa, eta errekrutamendu behartua, deitzen dute. Jende guztiak joan behar da armadara. Herria, estatuari eta estatua bat datozelako. Herria eta estatua bat egiten dutelako. Eta horrek eragiten ditu kalapita izugarriak eta okerrenak izan ziren Labande, hor pixkate bordeletik iparraldera, jendeak aurre egin ziren, nolabait ere zuen errekrutamendu behartu horretara armadan sartzeari uko egin zion, eta orduan aplikatu zuten izua edo terrorea bere txarrenean, eta egundoko sarraskia egin zuten Labanden, esaten da, genozidio ere ditu zen zaio. Milaka eta milaka pertsona hil egin zituzten, nolabait ere azkenean jendea behartzeko frantses armada horretara joateko.
Eta, gurean, nahiko jarrera desberdinak, alde batetik Nafarroa berean edo Basenabarren hartu zuten jarrera izan zen kolaborazioarena, bereziki herri batzuetan, ez denetan, baina eta izan zen sortzea olako irautzaileekin bat egiten zuen armada bat, Arizpe zuen buruzagi, Barbasoz, Donostiako Barbasoak zituen, Aitona edo, eta sortu zituzten euskaldun ehiztariak edo garaietan euskal xazurrak, xazer, frantsesez bezala, euskaldun xazurrak. Eta, horiek ere parte hartu zuten orduan gerra honetan Espainiar armaden kontra. Lapurdin bestelako zerbait gertatu zen, jendea ez zuen kolaboratu nahi inondik ere erregimen berriarekin, eta nolabait ere apaizak kentzearen kontra agertu zen, apaizak ordezkatzea, ekartzea, apaizak kendu eta kanpokoak ekarri, edo bestela konstituzionalistak edo deitzen zirenak, alegia erregimenari men egiten zioten apaiz batzuk, eta zetorren bat, eta momentu batean garbiketa bat egiten dute orduan osasun publikoko komiteko agintariek aginduta, Baionako konbentzioaren ordezkariak edo populuaren errepresentantak, esaten duten bezala, garbiketa bat egiten dute eta Lapurdi eta Nafarroa eta Gipuzkoako mugan, eta 3.000 bat inguru pertsona eramaten dituzte landetara, eta ezagutuko duzue abesti bat, Gorkak Norrena, justo landetaratu gintuzten, badirudi garai honi buruzkoa da, beste batzuk esaten dute hori geroagokoa dela, baina badirudi garai honi buruzkoa dela, ezta, sortua noiz den hori jazakit, baina garai honi buruzko kantua, eta 3.000 bat landetara bidaldi, gizonak eta emakumeak bereizi, familiak hautsi, umeak, aitona monak, dena, hola lerro batean eraman, eta hor hil egin ziren, 600 bat ustut gutxienez hil egin ziren, eta geratu ziren utxik etxe asko, eta horietako batzuk gaina Nafarroa iparraldeko familiekin bete ziren gero, bereziki lehenengo karlistaldian heldutako familia batzuk, familiak ez jendea, eta hor finkatu zen, entziran lehenengo karlistaldian, beraz, hamarkada batzuk geroago, erbesteratutako, edo aterpe Ipar Euskal Herrian hartutako familia batzuek, horko etxeetan finkatu ziren. Orduan heltzen dira horiek, ez zuten bertako agintariek, ez zuten ondo ikusten armada hauek. Armada hauek etortzen diranean, eman barzaie, aterpea eman barzaie, gero jatekoa eta gainera gertatzen dira gehiagikeriak bastante gertatzen dira, emakumeak bortxaketak hori ohikoa bihurtzen da, eta jendea ez zegoen eroso. Ez zuena galdu nahi, bertako agintariek ez zutena galdu nahi, da beren ahalmena eraginkorra, militarra, egoerari aurre egiteko. Orduan beren miliziak mobilizatu zituzten, nahiz eta nahiko uzkur. Esan nahi baita, egiten zutela, ez zela beren gerra, ez zutela sentitzen beren gerra zela, baina bai presentzia bat jarri behar zutela. Eta honen aldean, Espainiako armada, Ventura Karo delako batek bidalia, edo aginduta, ez zegoen oso pozik. Berak nahi zuen dena kontrolatu eta bere mendean milizia guztiak eduki, baina miliziak ez ziren atera ere egiten Gipuzkoatik, sartzeko Lapurdira. Eta Nafarroako miliziak ere, azkenean mobilizatu zirenean, ere ez zuten sartu nahi Basenabarrera edo Lapurdira. Oso inkomodoa zen, Espainiar agintarientzat oso egoera inkomodoa zen. Orduan puntu horretan gertatu zian ere oso gastu bereziak eta udalek edo konsejuek egin behar izan zuten zen herri lurrak saldu. Gerora ere, lehenengo eta bigarren karlistaldian gertatu izan zena, herri lurrak saldu behar izatea. Orduan hori ikusten zuen pixka zein dan eskema, 1983an etzan mugitu asko gauza,
baina 1794 bai, hasi izan ja orduan frantsesak iraultzaileak hasi ziren muga pasatzen eta heldu ziren Donostiara. Donostiako udalak orduan ataka bat bizi izan zuen momentu horretan, eta hor bat zegoen alkate Juan Vicente Michelena, zaitu ondo aterako. Vicente Michelena zegoen alkate eta Antonio Molina delako agintari militar bat Donostian gotortuta, eta etorri ziranean Bonancien Montsi zen generala, eta arekin hizketan eta azkenean ireki egin zizkioen den atean inungo resistentziari gabe. Pentsatu behar da, ez zutela inungo pasiorik edo inungo gogorik Espainiar koroaren alde beren bizitzak eta odola emateko donostiarrek. Eta gero horren arira etorriko ziren ondorio batzuk. Beraz, ireki zizkieten, iraultzaileei ateak ireki zizkieten. Montsi generalarekin hitz egin zuten balizko estatus berri bat Gipuzkoarako, behar bada, nola balioak eta baloreak antzekoak zituzten, izango zela holako akordioren bat, hitzarmenen bat, Frantziako Errepublikarekin. Dagoeneko zeuden seinale batzuk nola joango ziren gauzak Lapurtarrekin une horretan gertatzen ari zenarekin. 1794ko udaberrian eta udan gertatu zen Lapurtarren deportazioa. Orduan hori gertatu zen, eta aldi berean hasi ziren hitz egiten Diputazio Nagusiko arduradunekin. Eta horre aipatu behar dira Juan José Etxabe, izenak justoia Jose Fernando Etxabe, aldun nagusia, eta gero Joaquin Mari Berroeta Zarautz, hau ziren arduradunak diputaziokoak. Haiekin hasi ziren hizketan nolabait ere akordio bat lortzeko Gipuzkoarren eta frantses agintarien artean. Une horretan, pixka lehenagoia, heldu ziren Pinet eta Kabeinak direlako buruaren errepresentantak Baionara. Eta, hauek ekartzen zuten, nolabait ere, konbentzioaren ortodoxia guztia ekartzen zuten, beraz, frantses iraultzaileen ortodoxia guztiek. Eta, kontestu horretan, 1793ko abuztuaren 4an Donostiak ireki zizkien ateak iraultzaileei, eta abuztuaren 14an bildu egin ziren Gipuzkoako batzar nagusiak Getarian. Bertan 56 herri elkartu ziren, ez denak, eta gehienak edo denak frantses okupaziopean zeudenak. Pentsatu behar da, gutxi gorabehera, frantsesak armadak heldu zirala Tolosa ingururaino, pixkat hegoalderago segurazki, eta orduan tropa horiek heldu ziren puntua edo okupazio puntua hori zela. Eta hor elkartu ziren eta pentsatu zuten helduko zirala hitzarmen batera tropa hauekin, frantses iraultzaileekin, agintariekin. Eta une honetan orduan Gipuzkoako batzarrek adostu egiten dute deklarazio bat. Eta beren erabakia zein izango den egoera berriaren aurrean. Hauxe da haien proposamena. Erlijio katolikoaren kultua libre izango da egoera berrian. Foruak eta usadio eta ohitura onak gorde egingo dira. Gipuzkoa independente izango da 1200 arte izan zen bezala. Armak hartu behar izatea gerra honetan, eta herri frantsesa izango da akordio hauen bermatzaile. Beraz, 5 puntuko deklarazio bat, hori da aurkeztu zitzaiena osasun publikoko komitekoi. Beraz, Pinet eta Kabeinak. Hauen erantzuna 3 egun geroago etorri zen. Eta horrela esaten zuen.
La province du Gipuzkoa sera gouvernée comme pays conquis. Gipuzkoako provintzia herri konkistatu gisa gobernatuko da. Beraz, ez zieten, kasu pitorik egin, esan ziotenari, eta 3 egun eman zieten beren erabakietan atzera egiteko. Eta, horrek ondorioak berehala ekarri zituen. Pentsatu behar da, okupazio militar batean zeudela ere, eta hori ezin da ahaztu. Ondorioz, Getariako herri ordezkariak espetxeratuak izan ziren Baionara, eta ari geha 46, eta geroago hauek gainera traizioagatik izango ziren epaituak Iruñeko gerra kontseilu batean, gero ikusko dugunez. Orduan hori izan zen, bizi izan zuten ataka, une honetan, bai probintziako agintariek eta bai Donostiako udal batzak. Hauxe orduan, bai pasa dut, unera bakigarria, abuztuak 14. Eta, bukatzen joateko, beraz hori izan zen, nolabait ere deklarazio hori izan zen, gero Gipuzkoako Errepublika edo deitu izan dena. Esan behar da, 1784ko udan, konbentzioa bere nolabait ere bere gogorrena, Robespierre eta horiek Robespierre burua moztu zioten, eta orduan aldaketa batzuk egon ziren pixkat malgutzeko, frantsesi iraultzaileen jarrera malgutzeko, ezta? Eta izan ziren aldaketa batzuk, nolabait ere obera edo malgutzeko, ezta? Horri biltzen ziren momentu horretan gora egin zuten adibidez pertsonaia batzuk, Jean Lambert Talien, hau zen Teresa Cabarrusen, zan frantses iraultzaile bat. Orduan, hemen Pirineotara eta Donostiara ekarri zuten ordezkari iraultzaile bat, Teresa Cabarrusen senarra zen, eta Teresa Cabarrus hau zen, Frantzua Cabarrusen alaba. Frantzua Cabarrusa zen Karakasko Gipuzkoar konpainiako zuzendaritza batzordeko kidea izandakoa desegin aurretik. Karakasko Gipuzkoar konpainia desegin zen 1785 inguruan. Zan Baionako armadore bat eta tratulari bat, merkatari bat, Ternuako arrantzako salgaiekin aritzen zen, Ameriketako produktuak eta beltz tratularia, hori asko zeuden, olakoak, barra gure inguruan tamalez eta olakoak asko zeuden. Ikusten zuen olako paradojak bizi ziren gizakiaren eskubideen eta nolabait ere olako proklamak egiten ziren unean, pentsatu behar da baita ere Estatu Batuetan 1776an independentzia deklarazioa egiten dela, George Washington zegoen horien artean eta hauek guztiak esklabistak zirela, eta beraz hori kontuan eduki behar da. Horretaz justo Humboldt konturatu zen eta atentzioa ditu ziren kontra esan hau ez. Eta Humboldt egon zen hemen baita ere, hizkuntzalaria, gero badago ez da naturista. Eta bera ohartu zen nolako ondorio lazgarriak izan zituen gerrak gure ingurunean, eta horien artean lehenengoa Txingudi badian bertan, nola ordu arteko lankidetza eta bizikidetza bi ertzen arteko hautsi egin zen, Hendaia suntsitua izan zen, gerra honetan, eta berak orduan helduzenerako ikusi zuen nola hondarrak geratzen ziren, aztarnak, besterik ez, eta nolako ondorio ondagarriak izan zituen ertz bateko zein besteko herritarren arteko bizikidetza, gerra honek, idatzita utzi zuen horren inguruan. Orduan Jean Lambert Talien honekin hobeto konpondu ziren, eta Donostiako udal batzak oraindik frantsesen gerra oraindik bazebilela deklarazio bat egin zuen, eta justu zuen gandik hartu dut referentzia Donostia sutan gandik, eta hori izan zen 1785ko maiatzaren 10ean independentzia deklaratuz.
horren buru Jose Fernando Etxabe aldu nagusia ibili zen, eta hor aipatzen zuen nola 500 urtez aguantatu dugun edo jasan izan den zapalketa erresuma zapaltzaile horrengandik, gaztelarengandik edo Espainia proiektu horretatik, eta justo momentu horretan bere gorenean zegoen frantses irautzaileen ofentsiba Euskal Herrian, heltzen ja Gasteiz gainditu zuten, Bilbo ere bai, eta ja bazeuden Pankorbon zeuden. Eta Espainiako gortean zeuden kirioak dantzan paniko batean. Ez ekiten ja pentsatzen zuten Euskal Herri osoa zegoela ja frantsesen eskuetan, eta ez ekiten nola erreakzionatu horren aurrean. Saiatu ziren bitartekari bat jartzen, negoziazio bat egiteko, jarri zuten Simon Aragorri da familia horietako bat Donostian finkatu zena. Aragorritarrak bizi ziren gaur egungo Endaian, hain zuzen Anton Abadiaren gaztelua, hori zen beraien eremua, baina jatorriz Ainoakoak edo, eta hauek ziren hain zuzen Castaños generalaren osaba. Bai. Eta Castaños general famatu hori ibili zen baita ere koronela zen une horretan Irunen Ventura Caroren armadan, Espainiar armadan ibili zen koronela, eta larri zauritu zuten puntu horretan frantsesen kontrako borrokan. Beraz, bazuen olako gerra bat, eta nola Donostiak ireki zizkien ateak frantsesei nola baitere berak hori pairatu eta gero. Pentsa daiteke hor badagoela zerbait. Gero kondorioak baditugu eta nolako zurrumurruak izan diren eta nolako hipotesiak. Zurrumurra baino gehiago hipotesiak, eta gero ikusi beharko litzateke noraino heltzen diren. Orduan, Basileako bakea prestatu zen. Simon Aragorri aritu zen negoziatzaile, baina azkenean beste bat Iriarte delako bat, baina etzan euskalduna, naiz eta abizena bazuen euskalduna, Euskal Herritarra ere etzen. Eta Basileako bakea hitzartu zen, orduan, Espainiar koroa eta frantsesen artean. Orduako milizia guztiak ere mobilizatuta zeuden zergatik. Besaten zuten, gu ez baldin bagera mobilizatzen, guk ez dugu negoziazio honetan ezer aurkezteko, nolabait ere botere eraginkorra izateaz lurralde honetan. Izango zen, Espainiar armadaren boterea, frantses armadaren boterearen kontra. Nolabait ere negoziazioan bakizue, beti aurkezten dira Ukrainiako gerra dago, bete-betean, eta bakoitzak aurkezten du enbai gainera zer egin duen ordu arte, zenbat lurralde okupatu dituen, eta zer dagoen prest atzero egiteko horrein arabera, momentu horretako frontearen arabera. Orduan mobilizatu zituzten Nafarroako baitare, Nafarroako milizia mobilizatu ziren baitare, eta bar. Heldu ziren frantses irautzaileak Iruñeko atarian zeuden. Orduan sinatu egin zen, eta hor klausula sekretu batzuk ere egin ziren Basileako bake horretan. Eta horretan izan zen lehenengoa, eta badire hor Talienen, Jean Lambert Talienen horren eskua ere badagola, bera lagunak zituen, adiskideak zituela hemen, eta simpatia batzuk, eta barkaberak izatea Hego Euskal Herriko frantsestuekin edo eta kolaboratzaileekin barkaberak izatea. Hori jarri zen Espainiarekiko nolabait ere errekerimendu gisa edo baldintza bat. Eta gero Hispaniola uhartea Kariben dagoena, erdia, egungo Haiti den hori edo, frantsesei ematea. Eman zizaion frantses, trukean Gipuzkoa Espainiar koroara itzultzearen truke.
Eta, bueno, esaten da Gipuzkoa bereziki izan zalako frantses zalea edo. Gero asko dago honi buruz esateko, ze frantsesaleak ziren batzuk, baina beste batzuk ez ziren. Eta frantsesek hasieran prepotentzia izugarria sartu ziren eta kalte handiak egin zituzten. Orduan, bueno, hori izan zen klausuletako bat. Eta gero, bueno, azkeneko hitzarmenaren beste zati bat izan zen, nolabait ere, Baionan zeuden preso horiek Espainiaratzea. Eta horretarako Espainiarrek emango zieten frantsesei, 56 gipuzkoar ordezkarien truke, 5 urtez eman behar zieten 150 Andaluziako zaldi, 150 behor, 1000 ardi eta 100 ari. Hori izan, gipuzkoar ordezkari horien prezioa, estradizio horren trukean. Bueno, gero, udalbatzak Donostian frantses irautzailei ateak ireki zizkien udalbatza hori gerra kontseilu bat pasa zuen Iruñean. 1784tik aurrera. Tartean zen, Michelena alkatea, eta beste bastante pertsona izan zen baita ere hor eriotza zigor bat errebeldian eta oin izenak ez ditut esango izan zen olako pertsekuzio bat edo orduan eta gero Godoy atera zituen bere konklusioak eta hauza esan zuen Donostiaren errenditzeaz, berak bere iritzia eman zuen. Noiz eta hau izango da Basileako okupazioaren ondoren, beraz 1785ko uztaila eta gero. Eta hala esan zuen. La ocupación de San Sebastián no fue un hecho de armas. El convencional Pinet consiguió seducir a ciertos habitantes de Guipúzcoa, nik izango nuke Monsi izan zala, prometiéndoles convertir la provincia en república independiente. Estos crédulos hombres entregaron la ciudad, a pesar de la buena voluntad de la guarnición, que habría deseado defenderla, para lo cual disponía de todos los medios, por lo menos durante mucho tiempo. El alcalde Michelena, de infame memoria, y algunos notables de San Sebastián, fascinados por el deseo de una libertad quimérica, bien diferente de la que disfrutaban bajo la protección de sus antiguas leyes y privilegios, fueron infieles a la patria. Bueno, hau zen, bere iritzia zer gertatu zen, eta nolabait ere, hau da, Espainiar gortean zegoen iritzi bat, nolabait esateko. Gogoeta bat ere patriari buruz, ardor patriotiko, agertzen da Donostia 1813an ere agertzen da ardor patriotiko, ez dakit, baina beste hitz bat, animados de un espíritu patriótico edo golako bat, Zubietako 1813ko sutearen ondoren 13 familiek edo 16 ez dakit eman ziren, erabakitzen dutenean berrera ikitzea, aipatzen dute, animados de un espíritu patriótico edo lako bat. Patria garai honetan ez du esan nahi gaur egun daukan zentzu berdina. Patria da sorterria. Eta sorterria da zuri iruditzen zaizuna. Gertatzen da sorterria izaten zela, Gipuzkoa izango za. Baina izan zitegen euskaldunak, normalean hurbileko zure ingurume komunitatea. Komunitate nazionala, komunitate zure harana, edo orduan hori izan, patria hori izan. Espainiako errege akademiaren hiztegian, gero honen definizioa, patria, Espainiar nazio gisa ez da agertzen bigarren karlistaldiaren bukaera arte. Ez da agertzen. Ordu arte, patria zan beste gauza bat. Baina, berak ja jartzen dio, patria deitzen dio, nik uste dut Espainiari deitzeko, eta esaten dute, fueron infieles a la patria, Espainiari edo.
Bueno, esan behar da ere, lehen esan dudan bezala, lehenago, 1776 eta 1718an debekatu zen bezala Euskaraz ekitaldi publikoak egitea, 1784an bertan, uztailaren 20an, dekretu bat atera zen Frantzian, eta hor, ezingo adierazten da, ezingo dela idatzi edo ekitaldi publikorik egin, frantsesa ez den beste ezein hizkuntzetan. Beraz, ikusten dugu bi estatuetan politika parekatsuak aplikatzen ari zirela, eta 1785ko maiatzaren 10ko independentzia deklarazioan erabat gaztelaniaz dago, euskarari buruzko referentziarik ez dago. Bueno, kasu honetan hasten da orduan kanpaina bat foruen kontra ja esplizitua, lehenago etzegoena. Orain, hemendik aurrera da esplizitua, eta orduan Godoi delako honek eramako du aurrera, eta batzuk heriotza zigorretik libratu ziren segurazki Godoi gobernutik bota zutelako denbora batez, eta kondenak eman zituztenean Iruñeko gerra kontseilutik, baten bat errebeldian eman zen, esan dizudan bezala, baina besteak erbesteratuak, Mitxelena bera, erbesteratuak, eta funtzio publikotik edo kargu publikoetatik, kargu publikoetan aritzeko debekua, betiko. Hori izan zen, ezarri zieten zigorra. Eta, bueno, hurrengo urtetan datorre kanpaina bat, orduan foruen kontra, eta bidaltzen dute, hain zuzen, Jose Vargas Ponce, armadako teniente bat, bidaltzen dute, demostratzea, alegia, hasten dira orduan lan teorikoak egiten, demostratzeko foruak direla erregeak emandako nolabaiterik grazia bat, eta ez kontratu bat herriaren eta koroaren artean. Eta, alegia, hori da oinarri konstituzional bat, beti existitu izan zena, Euskal Herriko lurraldetan, eta aldiz, Jose Vargas Ponce, armadako teniente hau bidaltzen dute, eta juten da, eta aurkitzen du nolabait ere Donostiari buruz begira ari zela, eta Idoi Arrietak landu du gai hau, eta batzuek jakingo dezue, eta etortzen da, eta aurkitzen duena da, dokumentuetan, latinez, Alfonso Zortzigarrenak eraso egiziola hiriari eta konkistatua izan zela. Eta berak egiten du anotazio bat jatzen, ojo, pone konkista. Orduan, hori agiriala 1200koaz. Orduan, justo oso arira dator Jose Fernando Etxabe eta bestek esaten zutenaz zein zan estatusa 1200 aurretik hiriarena, independentziarena, baina ez independentzia hiriarena eta Gipuzkoarena, baina ez haiek esaten zuten bezala, baizik eta Nafarroaren barruan, beren komunitate, berezko komunitate nazionala zena eta erresuma propioa. Eta, bueno, nik uste dut horrekin ja bukatu egingo duala. Hor, ez dakat besterik esateko gai honen inguruan, eta orain irekia nago, zuen galderei irekia, eta zuen txanda da. Zertik Nafarroa berean nabarmen errotu ziren irautzailek edo Arizperen urazaintzaren argitasuna izan zen edo? Nire ustez hor bat zeuden Baigorritarren eta beti izan ziren Baigorritarren eta Urepele bereziki Baigorri inguruan elkartu ziren. Bazeuden hor Quinto Real eta hor inguruan olako gatazka batzuk horren erabilerari buruz, eta aldudetarrek esaten zuen haiek nahi zutela Espainiar bihurtu, alegia Nafarroa garaian edo ez zuten nolabait frantses edo ez zuten hor egon nahi. Eta orduan sortu ziren herrien arteko olako lokalismo batzuk azkenean lerratu zituena armada horretara joatea. Esan behar da beti hor etxauzeko ez, porque etxauzekoak 17. mende arte egon ziren, baina gero beste
beste jauntxo bat aritu zen hor, eta hor beti izan ziren horako borroka batzuk, herri lurren erabilerari dagokionez, gero hor dago 1785ko Elizondoko hitzarmena, mugak finkatzeko, eta hori distortzio batzuk hor sortu zituen, eta klaseen arteko borroka hori ere aipatu izan dudana, adibidez errotaren erabileraz eta hor eskubide batzuk pagatu behar ziren, herriak beti borrokatu ditzen ziren errotak haiek libre erabili izateko eta batzuetan jauntxoek ezarri egiten zituzten zergak hori erabili izateko. Hor borrokak hori erdi aroan eta aro moderno osoan errepikatzen dira era horretako borrokak, eta askotan lorpen handia izaten da. Lapurdin bertan badago plaka baten bat, esan ez nola herriak berreskuratu egin du errotaren erabilera, eta halako gauzak, beraz, horiek bazuten bere garrantzia. Baina, hori igual gauza azterketa sakonago bat merezi du, eta ni hemen nire burua divulgatzaile ikertzailetza daukat, eta ez da justu momentu honetan lantzen ari naizen gai nagusia, artikulu horiek atera ditut, eta gonbidatzen zaituztet euskarazko Wikipedian begiratzera, datu bastante daude, eta hori, baina, egongo dira behar bada hor zehatzago ikertuz gero beste faktore batzuk. Nik inoiz irakurri dut, hain zuzen ere, Basiliako bakearen aurretik, Gipuzkoa independentzia izan duzala, Britainiaren protektoratu izan. Beste modu bateko Gibraltar foruekin izango zen, baina erresuma batuak babestutako lurralde bezala. Eta Basiliako bake honek deusu estatuzu da oso. Zerrago zerbait da genizu edo... Behin jakuretatik. Ni egia esateko ez dute hori lehen balia da entzuten dudala, bai. Momentu honetan zegoen oso Ingalaterrarentzat, Britainiarrentzat euskaldunak ziren zirikatu besterik ez zuten egiten, gainetik kendu nahi zituzten. Itsasarmada boteretsuena euskaldunak zutelako. Orduan beraintza ziren, etxaiak ziren. Ez dakitzeo eskaintza zuten Britainiarrek emateko euskaldunei momentu horretan. Dena giratzen zuen Karakasko Gipuzkoar konpainiaren inguruan, eta nolabaiteko aleginik izan zen Britainiarrekin aliatzeko? Ez dakit, hori nik ez dut entzun. Nolabait ere beti oso jokaera ambivalenteak hartzen ziren hemen Euskal Kostaldean, honetan eta beste gauza askotan oso jokaera praktikoak, pragmatikoak, eta batzuetan jokatzen zen erregearen alde ondo zotorrelako, orduan hor badaukagu hemen Donostiako piratak, Donostiakoak badakizuenez gehienetan ziren kortsarioak, eta nolabait ere Espainiar erregeen hegalpean jokatzen zuten, beraz, delituak edo lapurretak egin zitzaketen, nahiko lasai, nolabait ere Espainiar koroak ematen ziolako bere zigilua edo bere babesa ematen zielako. Batzuetan pirateria hutsa ziren alare, baina, bueno, eta hemen agertzen da euskaldunen jokaera ambivalentea, hemen baita ere Venezuelako gerran nolako rola jokatu zuten euskaldunek, edo Potosiko nazioen gerran, 1612an edo, erregaren interesak babesteko. Erregaren interesak eta bereak. Alegia, produkzio tresnen eta kabildoaren kontrola nork edukiko zuen Potosiren esplotazioan, hori lehenago ari dira. Eta hor euskaldunak elkartu egiten ziren. Normalen, beti, diasporan euskaldunak beti elkartzen ziren. Baina, hori jokaera horiek, gero aldi berean oso pertsona adoretsuak agertzen ziren koroaren kontra borrokatzeko baita ere. Donostiaren urtetik 1813 frantsesak egon ziren 5 urte, Donostian ez eta nolako harreman zituzten? Harreman horiek
egia esateko pixkat entzute ez esango dizute, hasieran oso zakar jokatu zuten 1784an heldu zirenean. Baina konturatu ziren, hemen bazegoela entzuteko jarrera bat eta naizela hitzarmen batzuetara heldu, espainiarrak ez zirela hemen eta orduan aldatzen konbentzioaren eta jarrera aldatzen joan zen oberako, nolabait esan. Berandu erreakzionatu zuten, beraiek tabula rasa delako mentalidade bat ekartzen zuten, alegia zerotik hastea, de hecho, 0 urtea hasi zuten, 1 urtea, 2 urtea, dena zerotik, eta baina gero, bai hasi zela olako heldu zirenean, olako bizikidetza bat, urrengo urteetan, berriro frantsesak etorri zirelako, horien artean ere lapurtarrak izango ziren, eta bueno, badago registratuta, inkluso ezkontzak eta, bueno, azkenean okupazioan normalizatu egiten da, eta hori, jendea erra ziena eta beste batzuk bezain beste, eta, bueno, pixkat inkomoditate horrekin bizi ziren donostiarrak, baina, bueno, beste askotan tokatu izan ziren bezala. Beste batzuk, etortzen dianak, ona, zirikatzea. Ikesan, Jesus. Bueno, eskerrik asko, eta oso ameno izan da, eta txalo. Bukatu horretik, ez dut esan eta merezuela irakurtzea. Orduan, egosten ari zen foruen kontrako, hemen bazeukaten ordezkari bat, armadako Francisco Zamora, Nafarroan aritzen zena, Gipuzkoan ere bai, eta informantea zen, espioia. Eta, hau zen, nolabait ere, pertsona kualifikatu bat, Godoiri, lehen eskuko harremana, eta orduan, ala idatzi zion, gutunetan, momentu honetan, Basileako bakea eta gero, egin behar zuten ari buruz. Ala esaten zuen. Si a esta paz sirviese la unión de las provincias vascongadas al resto de la nación, sin las trabas forales que las separan y las hacen casi un miembro muerto del reino, habría vuestra excelencia hecho una de aquellas grandes obras que no hemos visto desde el cardenal Cisneros o el gran Felipe V. Estas épocas son las que se deben aprovechar para aumentar los fondos y la fuerza de la monarquía. Las aduanas de Bilbao, de San Sebastián y de la Frontera serían unas fincas de las mejores del reino. Las contribuciones catastrales de las 3 provincias, aun bajándolas mucho, pasarían de 200.000 duros, según mis cálculos. Se puede creer que no bajarían de 7.000 los soldados que podríamos sacar de allí. Hauza mentalidadea, Espainiar koroaren barruan zegoen mentalidadea, eta bueno, ala dirazizien. Besterik ez. Bueno, pues, bukatzeko, eskerrik asko Iñaki, komentario txiki bat. Aurten, elkartea 10 urte egiten du, elkartea 2012an sortu genuen, precisamente, ordura arte, gai honekin zegoen diskurtsoa eta, bueno, gu askotan aipatzen dugu izildutako sarraskia, pizka bat horren kontra egiteko, ikusita bigarren mendeurrenan, ez noa da, bicentenario, aztu, egiten zen. Etortzen zela, urrengo urtean eta diskurso horrekin segituko zutela, elkartea sortu genuen, eta bueno, 10 urte pasa ondore, aurten hasi garenean biltzen prestatzeko, bizkate balorazio txiki bat egin dugu, eta bueno, positibo esate jozen dugu ibilbide hau, ikusten dugu ordura arte zegoen diskurtsoa, gaur egun desberdina da, guk uste gu kontzeptu batzuk gaur egun hitz egiten detenean
2008 mailari buruz kontzeptu batzuk sartu dugu eta derrigorrez kontzeptu horiek sarraskia, borsaketak, erreketa nahita eginda, kontzeptu batzuk ja barruan daude eta nik uste hori ezin da horretaz hitz egin kontzeptu esan gabe eta horregatik balorazio positiboa egiten dugu, jakin da gure lana bakarrik ez dela izan, beste batzuk direla pizkat gurekin, gure inguruan diskurtso hori lantzen, eta pizkat hori nahi genuen ere transmititzea aurten, ez? Beste gabe.